hobetzeko garrantzitsua izaten da herritarren implikazioa. Gure herrizek eskaintzen dauen jaigirue eta batez be esango neuke gaur jendetsua ikusten da hemetik, bai bizar tanotak egun zapatu benetan bizitasun handiko zapatu izaten dela. Beraz, bizitzeko moduko asteburua da. Herritar eta bizitari danari asteburu on bat opa deltzuet. Eta aukera ederra da, ba, Bermiora etorteko, Bermiotarrako ondo pasateko, Azoka hau disfrutatzeko, eta kresales guzti guzti. Zian, kantuz egin behar dut ontsala zilzia Kantuz emaiten badao jenkoa grazia Kantuz idekiko dao txampierekatia Kantuz egin dezadan zeruan txarzia